Good morning, everyone. It is a real pleasure to be here today in this context, which is some... Egunon, denoi. Niretzat, plazer handia da, gaur hemen egotea, egia san, gaur bezalako ekitaldiak ez dira maiz egoten, nire egunerokotasunean, baina funtsezkoa da, azken batean, gaur egingo duguna egitea, hau da, esparru orokorra, konektatzea, kalean gertatzen denarekin. Beraz, eskerrik asko gonbidapenagatik. Ni, zuzendari naiz, ikerkuntzako zuzendari naiz, CEPS erakundean, hain zuzen ere, Europako ikasketa ekonomikoen zentroan, Bruselan, Europako think tankik indartsuenetako bat da gurea, 50 ikerlaritik gora dauzkagu taldean. Eta guk, gure CEPS erakundean, analisiak egiten ditugu, evidentzian oinarrituak. Hain zuzen ere, Europako politikak orientatzeko, gidatzeko. Erabat independentea gara, ez dugu lotura zuzenik Europako erakunde batekin ere, eta laguntza eskaintzen dugu, adibidez, gobernu nazionalentzako, erakunde komunitarioentzako, eta sektore pribaturako ere bai. Eta laguntza ematen diegu hainbat agente soziali ere. Beraz hor, badugu publiko zabal samarro bat. Eta gaur, ona etorri naizenez, zuekin partekatu nahi dut zer nolako erronkak ditugun aurrez aurre, zer nolako filosofia dugun gure erakundean. Eta pentsatzen ari nintzen, egia esan nire aurkezpena prestatu dut gaurko, nahiko luzea da, xehetasunak ditu, baina nire aurretik hitz egin dutenek dagoeneko aipatu dituzte, nire aurkezpenean agertuko diren hainbat gai. Hasteko testu inguru zabala azaldu nahi dut, baina hiru puntu nagusiki izango dira nire gaia. Hasteko COVID-19-aren pandemiaren eraginak, ekonomian eta lan merkatuetan, aztertuko ditut eragin horiek. Zergatik hitz egin gaur pandemiaz pasatu da, ez? Nola ez? Zoritxarrez oraindik ez da pasatu. Pandemiak izan ere, joera batzuk nabarmendu egin ditu, indartu egin ditu, lehen ikusten genituen joerak, eta denbora luzez oraindik ere ikusiko ditugun joerak dira, beraz. Etorkizunean pentsatzen dugunean, ikusmuga zabal bat eduki behar baldin badugu, ikusi behar dugu erronkak zein diren. Bigarrenik, azalduko dut zer nolako erronkak ditugun aurrez aurre eta lan merkatuetan zer nolako politikak beharko ditugun horiei aurre egiteko. Hor, hainbat lanabes eta palanka ditugu Europar Batasunean, hain zuzen ere erronka horiei behar bezala erantzuten saiatzeko. Beraz, hasteko ikuspegi makroekonomikoarekin hasiko gara. Askotan aipatzen dira hazkundea, inflazioa, ekonomian dauden arazoak, baina nik lan merkatuan zentratu nahi dut. Gaur izan ere oso lotuta dago gaur dugun eztabaidagaiarekin. COVID-19-aren pandemia alde batetik shock simetriko bat izan da. Hain zuzen ere, denoi eragin digulako, izugarrizko inpaktua izan duelako. Baina, inpaktu horiek heterogeneoak izan dira, oso modu desberdinetan nozitu izan ditugu adibidez, kontrakzio edo uzkurtze ekonomikoa oso desberdina izan da sektore batetik bestera, herrialde batetik bestera, edo eskualde batetik bestera. Batzuk gehiago sufritu dute, beste batzuek baino. Eta, orain, buruan ditut adibidez, zerbitzu batzuk, kontaktu gehien izan ohi dituzten zerbitzuak, pertsonen arteko kontaktua barnue hartu nahi duten zerbitzuak, horiek asko sufritu dute, 125 inguru galdu dute aurreko ekitaldiarekin konparatuz. Hor, izugarrizko kalteak gertatu dira, ondorioak latzak dira, besteak beste, eraikuntzaren alorrean, edo industrian, horiek adibidez prozikliagoak izan ohi dira eta industria horiek hobeto erantzun dute. Baina adibidez, zerbitzuen sektorean hor ikusten dugu portzentajea handia dela. Hau da, langile kualifikatu gehiago dauden industrietan
ba, etxetik gehiago lan egin ahal izan da, eta beraz hor ondorioak ez dira horren bestekoak izan, horrelako sektoreetan. Hemen grafiko bat ikusten dugu irudietan, ez da erraza ulertzea, baina lerro urdina, barne produktu gordina da, Europar Batasuneko ekonomiako barne produktua, hor ikus dezagun, grafikoan izugarrizko beheragunea dago, V moduko bat, eta hor bailara bat ikusten dugu. Izugarrizko galera irudikatzen da hemen, baina gero ikusten dugu pandemiaren aurreko egoerara itzuli garela. Eta hori konparatuko dugu, hain zuzen ere, Estatu Batuetako egoerarekin. Kasu horretan, Estatu Batuen kasuan, galera hori, V hori ez da horren sakona izan pandemia zehar, baina Europar Batasuna lehenago, azkarrago eta hobeto rekuperatu da Ameriketako Estatu Batuek baino. Datu horrek indarra eman behar digu, animatu egin behar gaitu. 2020 urtearen ondoren, hau gertatu zen, eta hori zergatik gertatu zen, ekonomia bultzatzeko neurriei esker neurria handi batean. Bestalde, finantza alorreko krisia, 2008ko krisia gogoratzen baldin badugu, hori da goian ikusten duguna, goiko bi grafikoetan ikusten duguna, da krisialdiari dagokiona, krisialdi hura etzen hain sakona izan, alde batetik, baina luzatu egin zen, denbora luzez iraun zuen, eh? Hau ez da ezer berria, badakigu, baina kostatu egin zitzaigun, 10 urte kostatu zitzaigun lehengo egoerara iristea eta krisiaren aurreko egoera erdiestea berriz ere. Ekonomiaz ari naiz, barne produktu gordinaz, eta beraz hor ikusi behar dugu zer gertatu den noski lan merkatuan. Oraingoz, lan merkatu hori irudikatu genezakeena baino hobexeago funtzionatzen ari da. Pandemia hasieran pentsatutakoa baino pixkat hobeago. Hor, egon dira ondorio nahiko mugatuak lan merkatuan. Ezkerrean, adibidez, bean, zer ikusten dugu urdinez, lan merkatua ikusten dugu, Europar Batasunekoa, bai, sufritu du, egia da, kalte bat, egon dela, baina nahiko harina izan da. Nahiko txikia izan da, ekonomiak sufritu duenarekin alderatzen baldin badugu, eta 2008ko finantza krisiaren aldean, hor ere, kaltea txikiagoa izan da, aldi hartan, ikusten dugu zer gertatu zen, lan merkatuan, aldi hartan, inpaktuen eta lanpostuen galera oso lotuta zeuden, nahiko pegatuta zeuden, ikusten dugunez. Zergatik, ba, krisialdi motagatik, krisialdiaren izaeragatik, eta ark izan zuen kalte motagatik. Oraingo kasuan, pandemiaren kasuan, etxean gelditu behar izan dugu, ezin izan dugu lanera joan, batzuen kasua, baina bestalde, gogora dezagun, hor, izugarrizko kaltea edo izugarrizko eragina izan dutela laguntzek eta neurriek herrialde batzuetan. Hainbat mekanismo daude Europar Batasunean, Europako erkidegoan, eta hor tarteko izan dira. Goian, ezkerraldean, ikusten ditugu politika, zerga politikak, martxan jarri direnak, herrialde mailan, maila nazionalean, eta hor, esan beharra dugu, ez dagoela horrelako aurrekaririk, iraganean ez dago horrelakorik. Alemanian adibidez, ikusi dugu zer nolako laguntzak egon diren. Barne produktu gordinaren 125%-eko laguntzak izan dituzte. Beraz, izugarrizko funts handiak jarri ziren. Ez, behar bada, horren handiak, baina egia esan, enpresek eta hiritarrek neurri txikiagoan izan arren, ba, diru laguntza horiek edo funts horiek jaso zitzaketen azken batean proposamenak eginda. Egia esan, erantzuna ez da berbera izan Europar Batasuneko herrialde guztietan, noski, baina 2008ko krisialdi global nazioartekoan gertatu zenaren aldean, oraingoan laguntza gehiago egon da, babes gehiago egon da, administrazio eta gobernuen aldetik. Bestalde, hemen badago lanabes bat martxan jarri dena Europar Batasunean, eta da izuzen ere laguntza plan bat martxan jarri dena maileguak eskaintzeko zero interesekin. Zertarako?
Ba, hain zuzen ere, enplegua babesteko, enplegu politikak sustatzeko, zergatik? Ba, tira, lanpostuak salbatu eta bermatu alizateko, eta langileek beren lanpostuan jarraitu alizateko. Eta beraz, horrelaxe gainditu alizan dira pandemiako garairik gogorrenak. Italian eta Espainian lortu dute, horrelako neurri gehien eta horrelako funts gehien mugiaraztea, 20.000 milioi Espainiaren kasuan, erteetan, besteak beste, beste hainbat lanabesetan ere eskaini direnak, et hain zuzen ere, lanpostu horiek gordetzen laguntzeko bideratu direnak, denbora tarte horretan zehar. Gero, bestalde, beste lanabes bat ere badugu, kerrek izenekoa. Eta da, koronavirusaren pandemiaren aurrean erantzuna emateko ekimena, hain zuzen ere, kuri izenekoa, hor, malgutasuna eskaini nahi da, neurri horren bitartez, hainbat plan eta laguntza zeuden lehenagotik, krisialdiaren aurretik ere, baina nahi izan dena da malgutasun gehiago eskaintzea plan horiek aurrera eramateko. Eta hor, asko lagundu di horrek, osasungintzaren sektoreari, gero, bada beste kontu garrantzitsu bat, adibidez, Espainiaren kasuan, Espainia izan da, onura gehien jaso duenetako bat Europar Batasuneko neurri hauen gandik funtsak jaso dituzte batez ere sektore pribatuari laguntzeko Espainian. Beraz, hemen ikusi dezakeguna da zein indartsua izan den erantzuna pandemiaren ondorioei aurre egiten saiatzeko erantzun hori. Beraz, erantzuna oso zabala, indartsua eta tinko izan denez, lortu da ondorioak pixkat arintzea. Tira, urrengo pausua, begira dezagun pixkat atzera. Pentsa dezagun zer nolako arriskuak ditugun aurrez aurre. Arrisku edo erronka horietako batzuk lotuta dauden makroekonomiarekin eta ziurgabetasunarekin. Ziurgabetasuna, batez ere, ez dakigulako pandemiak zein bilakaera izango duen, variante berriak egon litezke, omikrona ezagutu dugu, azken hau, eta ez dakigu horrek zer nolako eragina izango duen etorkizunean, baina batez ere, gizarteak eta gure ekonomiak askoz hobeto prestatuta daude orain, era horretako arriskuak asumitzeko. Eta arriskuak lotuta daude makroekonomiarekin, batez ere ari naiz pentsatzen orain, ba, inflazioa, bai? Adibidez hor, krisialdietan badakigu zer nolako eragina izan dezakeen inflazioak erosketa ahalmenean, nola kaltetzen dituen familien diru sarrerak, eta horretarako ditugu irteerako politikak guk geure egoera egokitu eta alik eta lasterren krisialditik ateratzeko. Egia esan, orain Espainian ikusten dena da arazoetako bat energiaren prezioak direla. Gai hori kezkagarria da, ez bakarrik Espainian, beste herrialde batzuetan ere bai, azken hilabeteotan ikusi dugu. Eta horrek lotura du hainbat egoera geopolitikorekin eta aldaketa geopolitiko zehatzekin, oso kontu zailak dira kontrolatzen eta oso arriskutsuak dira. Eta amaitzeko, eta oso kontu garrantzitsua da, hau, honi buruz hitz egingo dut, hemendik aurrera, ziurgabetasunak daude, baina batez ere lan merkatuetan daude ziurgabetasunak. Hain zuzen ere, ziurgabetasun horren ondorioz oso zaila da aurre ikustea zer gertatuko den etorkizunean, eta are gehiago orain gertatzen dena ulertzea. Lan merkatuan zailtasunak daude pandemiaren aurreko egoerara itzultzeko. Langabezia dago gaur egun, eta lan merkatuetan gainera batzuetan zer gertatzen da? Ba, eskaintza gutxi dagoela, gaur egun dagoen eskaintzarako. Eta hori da txamponaren beste aldea, hau da,
hor beste erronka laboral bat edo lanari lotutako beste erronkan garrantzitsu bat dugu. Beraz hor dinamika desberdinak planteatu beharko ditugu okupazioaren, lanaren, sektorearen, generoaren arabera. Hau da, ahalmena kontuan hartuta, trebetasunak, osagai horiek guztiak kontuan hartuta, ba noski, konplexutasuna handia da lan merkatuen egoerari dagokionez. Beste kontu garrantzitsu bat COVID-19aren pandemiari dagokionez. Epe laburrerako kaltea da noski, baina horrez gainera gogoan hartu behar dugu zer nolako interakzioa duen beste bi joerekin lehendik zeuden joerak, alde batetik digitalizazioa eta beste alde batetik transizio berdearekin. Pandemiak bultzatu gaitu hain zuzen ere digitalizazio prozesua azkartzera. Lehendik ere hortzegoen, baina orain azkartu egin dugu prozesu hori. Prozesu hori, hasiera batean, mantxoago egiteko pentsatua zegoen, baina beste behin ere, aurrez aurre ditugun erronkei aurre egin behar izan diegu. Zergatik, hitz egiten dut orain digitalizazioari buruz. Batira hor, badira, erakunde desberdinak, edo herri erakunde batzuk ere bai, jarraitu behar izan dutenak produzitzen eta lanean pandemia egoera baten erdian. Adibidez, buruan ditut orain, ba etxetik alik eta jende gutxien atera zedin pentsatzen ari ziren erakunde horiek guztiak, baina aldi berean eraginkorrak izan behar zutenak, ezta? Eta hor badago beste elementu bat, lehen aipatu dudana, transizio berdea, bai? Lehendik ezagutzen genuen prozesu hori eta gaur goizean zehar aipatu dena dagoeneko. Bi elementu horiek oso kontzientzia maila desberdina zuten, baina politikoki geroz eta interes gehiago dago elementu horietan inbertitzeko eta ekonomia berdean inbertitzeko. Bi joera horiek alde batetik lanpostuak sortzeko balioko dute eta beste lanpostu batzuk suntsitu egingo dituzte, sektorearen arabera, lanpostu motaren arabera. Eta noski guk ekonomiak gure gizarteari ondo erantzun diezaion nahi baldin badugu eta jendea atzean gelditu ez dadin nahi baldin badugu, ba ongi jokatu behar dugu zentzu horretan. Datuak ikusiko ditugu. Aldaketa ekologikoari dagokionez eta pertsonen trebakuntza eta hezkuntzari buruz, langileen hezkuntza eta formakuntzari buruz, hor ezkerrean ikusten dugu trebakuntzaren alorra, hor bifurkazio bat ikusten dugu oso garbi dago grafiko honetan. Zergatik? Alde batetik, ikusten ditugu trebakuntza maila altuarekin lan egiten duten pertsonak, hau da goi mailako formakuntzarekin lan egiten dutenak adibidez, eta bestalde ikusten ditugu hezkuntza maila hori ez duten pertsonen alorra. Geroz eta pertsona gehiago dago lan merkatuetan goi mailako hezkuntza duena eta joera hori aspalditik dugu, geroz eta handiagoa da, baina orain beherantz egiten hasi da pandemian zehar. Eta bibliografia ekonomikoan aipatzen da aldaketa teknologiko bat dagoela, hain zuzen ere kompetentzien edo trebetasunen arabera. Horrek zer esan nahi du? Esan nahi du teknologiak gehiago laguntzen diela hezkuntza maila altuagoa duten pertsonei, trebakuntza altua dutenei, eskuineko bigarren grafiko horrek lotura du hain zuzen ere okupazio motarekin. Hor, desberdintasuna behar bada ez dira horren nabariak, baina grafikonek esaten digu profesionalek egiten dituzten okupazioak geroz eta garrantzitsuagoak direla gure ekonomietan. Eta ostera, formazio gutxi duten langileak, kualifikazio baxukoak, hor galtzen ari direla ekonomian. Izan ere, beren lanak askotan automatizatu egiten dira, roboten bitartez egiten dira, edo ordenagailu batek egiten ditu. Haiek makina batek egiten ditu, langileak lehen egiten zituen atazak. Eta beraz, hor, badago elementu bat oso garrantzitsua dena teknologia ari garenean. Teknologia erabiltzerako orduan, hor, penalizatu egiten dira
trebatuta ez dauden pertsonak. Izan ere, trebatuta ez dauden pertsonak makinekin ordezkatzen dira. Norbaitek lan sortzaile bat egiten baldin badu, eta lan horretarako trebetasun intelektualak behar baldin badira, ba, noski, pertsona horiek irabazten ari dira. Geroz eta indar gehiago dute gure lan merkatuetan. Orain, hitz egin dezagun generoaz. Hemen, badirudi ez dagoela desberdintasun nabarmenik. Eta ikusten duguna da, generoaren kontua ezin dugula alde batera utzi. Batez ere, aktibo dauden emakumeak, lan merkatuan aktibo dauden emakumeak, hor portzentaje handiago bat dago, emakumeengan goi mailako trebakuntza edo hezkuntza dutenak. Zergatik? Ba, emakumeek askotan ez dutenean horrelako trebakuntzarik, ba, askotan ez dira lanbila hasten, etxean gelditzen dira, eta orduan estatistiketan ez dira agertzen. Beraz, hor, ikusten dugu emakume horiek eskulana izan daitezkela etorkizuneko lan merkatuetarako. Eta beste kontu garrantzitsu bat lehen aipatu dena, eta lotura duena aldaketa teknologikoekin, beste behin ere, hain zuzen ere, da, eta hau ere azkartu egin da, COVID-aren pandemiarekin, da, telelanaren kontua hemen, barra grafiko bat ikusten dugu, eta hemen ikusten dira desberdintasunak daudela, Europar Batasuneko estatukideen artean urdinez ikusten ditugu, etxean lan egiten zuten pertsonen portzentajea pandemiaren aurretik. Eta, aldiz, gorriz ikusten duguna da, zenbat pertsonek lan egin duen etxetik pandemiaren ondoren. Beraz, hor, desberdintasun handiak daude herrialde batetik bestera, ikusten dugunez. Zergatik? Zergatik ote da? Gaitasun eta trebetasunak falta izan direlako, ekipoak falta izan direlako, ez, noski ez, ekonomia bakoitzaren egiturak ere hor, elementu garrantzitsua dira. Adibidez, ekonomia batean, zerbitzu sektoreak pisua baldin badu, barduan ez da horren ongi egokitua egongo telelanerako, aukera gutxiago egongo dira telelanerako, eta hor adibidez, Espainia, Grezia, eta beste, hainbat herrialde daude egoera horretan. Eta horrelako lan merkatuetan, pandemiaren ondoren ere, ikusten dugu portzentaje hori, telelanaren portzentajea bajua dela. Eta aldiz, Eskandinaviako herrialdeetan, begira ezazue Finlandian adibidez, telelana oso ohikoa da pandemiaren ondoren. Pentsa ezazue zer nolako aldaketa egin duten, izugarrizko aldaketa. Zergatik, ba, ekonomiak, herrialde horietako ekonomiak horretarako bidea ematen zuelako. Niri iruditzen zait, hau dena den lotuta dagoela sektoreek ekonomia bakoitzean duten relevantzia edo pisuarekin. Hemen ikusten dugu lanaren banaketa jarduera ekonomikoen arabera islatuak. Adibidez, hemen sektore ekonomikoak ikusten ditugu gehien sufritu dutenak, pandemian zehar gehien sufritu dutenak, adibidez, aisialdia, kultura, turismoa, horiek asko sufritu zuten, gehiago sufritu zuten, batez ere, konfinamenduan zehar, eta gero, 2020an zehar, pixkanaka rekuperatu dira. Eta hor, ikusten dugu, asko sufritu dutela langileek, asko zere gehiago sufritu dutela beste sektore batzuekin konparatuz, pertsonekin kontaktua eskatzen duten sektoreekin, sektoretan ez dauden beste pertsona batzuekin konparatuz. Hor, langile batzuk leku aldatu ere egin dira, sektore batetik bestera pasatu dira pandemian zehar. Ekainerako, ikusten dugunez, hor gailur bat dago grafikoetan lanpostuen errekuperazioari dagokionez
emakumeen kasuan bereziki, ez horren beste gizonezkoen kasuan. Eta egia esan, pandemiaren fenomenoak oso modu berezian eragin die emakumei, oso modu berezian, eta gizonei baino gehiago erakundien eragin die. Eta gaur badago beste kontua garrantzitsua dena, eta da hain zuzen ere zer gertatzen ari den langabezia tasekin. Orain arte, enpleguaz aritu naiz, baina noski, langabeziaz ere hitz egin beharra dago. Eta orain, konparatiba bat ikusten dugu. Herrialde desberdinen arteko konparatiba bat. Hemen ikusten ditugu ekonomia garrantzitsuenak, Europar Batasuneko garrantzitsuenak, eta hor Espainiako ikusten dugu hainbat ekonomia, eta Espainiak du langabezia tasarik altuena. Pandemian zehar izan du gailur bat, baina orain beheranzko joeran dago langabezia hau Espainiaren kasuan. Oso garbi dago, eta ez bakarrik Espainian, joera orokorra da. Iruditzen zait, interesgarria dela gauza bat, hemen. Hau da, 2008ko finantza krisian gertatu etzen bezala, langabeziaren beherakada horrekin batera, ez da etorri kontratu temporalen areagotze bat. Hori, herrialde guztietan gertatu da Alemanian izan ezik. Interesgarria da, ez da? Izan ere, normalean Alemaniak langabezia tasa baxuenak izaten ditu Europan. Baina aldi berean, herrialde hartan, horrelako kontratu ezoikoak gehien izaten duen herrialdeetako bat da. Ez dira oso kontratu arruntak, kontratu bereziak, lanaldi erdikoak, ez dira kontratu ohikoak, ezoikoak esaten diegu. Eta hori gertatzen da bereziki oso maiz Alemanian. Bestalde, berdintasun ezaz ere hitz egin nahi dut, hemen Gipuzkoan eta Euskal Herrian oroar, berdintasun eza da adierazle oso garrantzitsu bat. Eta benetan ongi kontrolatu, behatu eta monitorizatu behar dugun adierazle bat da. Goiz da, dena den, jakiteko zer nolako eragina izan duen pandemiak berdintasun ezaren gainean, Europa mailan. Badakigu, Espainian oroar, lehendik ere, berdintasun eza beheranzko joera batean zegoela. Espainia Alemaniarekin konparatzen baldin badugu, ikusten dugu, hor joera kontrakoa zela, ikusten dugu. Kasu horretan, orain ikusten dugu, goranzko joeran dagoela berdintasun eza. Beraz hor, interesgarria da herrialdeak konparatzea eta ikertzea zer gertatu den pandemiarekin, nolako eragina izan duen pandemiak berdintasun ez horretan herrialde bakoitzean eta modu bakoitzean. Izan ere, pandemiak hainbat galdera planteatu ditu. Nola neurtzen du? Nola neurtu behar dugu berdintasun eza? Zer behatu behar dugu? Diru sarrerak bakarrik, soldatak edo beste adierazle batzuk ere egon daitezke neurtu beharrekoak? Nik uste dut hor pandemiak begiak ireki dizkigula eta iruditzen zait gainera kontuan hartu behar dugula osasungintzarako sarbidea, zerbitzu digitaletarako sarbidea, hezkuntzarako, ingurunearen kalitatea kontuan hartu behar dugu. Nik uste dut adierazli horiek guztiak hartu behar ditugula kontuan, da geroz eta garrantzitsuagoak izango direla etorkizunera begira. Berdintasun eza neurtzerako orduan. Hain zuzen ere, jakin nahi baldin badugu modu fidel batean zer nolakoa den berdintasun eza herrialde batean zein bestean. Orain, erronka politikoei buruz hitz egingo dut. Testu inguru horretan eta aldaketa horien ondoren eta interakzio hori ikusi dugunean, hau da, lehendik zeuden joerak eta gaur egun sortu zaizkigun erronka berria kontuan hartuta, galdera da, zein dira gai garrantzitsuak, zein gaitan zentratu behar dugu politikari gisa, pertsona gisa, hau da, politika publikoak diseinatzen ditugun pertsonok. Hemen hiru gai nagusi daude. Market transition. Lehenik. Lan merkatuaren transizioan zentratu beharko genuke. Eta zer esan nahi du horrek? Ba, modu bat aurkitu behar dugula ziurtatzeko gazteek lan merkaturako sarbide hori izango dutela. Eta nola lagundu jada lan bat, lan postu bat, enplegua daukaten hoiei mantendu dezaten. Bigarrenik, eredu sozialari erreparatu beharko dugu. Europako eredu sozialari. Ongizate estatuak oraindik ere badauka zer esanik mantendu daiteke gaur egungo egoera honetan. Eta hirugarrenik, gure ekonomiak berdeago
egin beharko ditugu ekologikoagoak izan beharko dute. Eta hor, kostuekin jokatu beharko dugu, epe laburreko kostuekin, eta epe luzeko aukerekin, transizio horri esker etorriko dan horri. Eta orain xehetasunetan sartuko naiz hiru gai horiei dagokienez. Lan merkatuarekiko transizioa. Argi dago, pandemiak ez duela berdin eragin sektoren guztietan, lan merkatuari dagokionez, zer eginei, sektoren arabera, eta bar, ba, batzuek enplegua mantenduko dute, lanpostu mantenduko dituzte, eta beste batzuk galdu egingo dituzte, edota jada galdua dute lanpostu hori. Hori ikusi dugu, birra signatze bat egongo dela baliabide dagokionez, eraldaketa digitalaren ondorioz, baina baita ere ekonomiak ekologikoagoa izan beharko duelako, eta hor zaurgarriagoak izango dira talde batzuk, beste batzuk, baina adibidez gazteak edo gaitasuna pala dituztenen talde hoiek, ez da, ze robotizazioa etorriko da, automatizazioa etorriko da, eta barretabar. Horregatik, jendeari aukera eman beharko diegu baliabide edo gaitasun berriak gara ditzaten, eta horrela egoera berriari egokitu alizateko. Diagrama hau ekarri nahi nizuen, azaldu nahi nizuen, CDFOPek sortua da, eta hor ikusten da zein den gaitasunen trebezien panorama. Hala deitzen diote beraiek. Baita ere, erakusten digute, mundu virtualean ze lanpostu dauden. Beraiek jarraipen bat egiten dute, ikusteko ze nolako lanpostu eskaintzen ari diren enpresa ezberdinak, eta lanpostu hiek, profil hiek, zenbateraino ari diren aldatzen. Eta nik uste dute hor badala mezu nagusi bat, interpretu dezakeguna, atera dezakeguna diagrama horietan. Alegia, gaitasunak eta trebeziak eskaintzerako orduan aldaketa handia gertatzen ari dela. Une honetan, gaitasun biguna deitzen diegun hoiek dira nagusi. Adibidez, lantaldean jarduteko gaitasuna, hori da gehien eskatzen dena, edota erantzukizunari, ardurari, norberaren ardurari aurre egin ahal izatea. Ezagutzari lotutako gaitasunak ere bai, datuak aztertzeko, ingeniaritza, sorkuntza, horrelako gaitasunak eskatzen dira. Beraz, hor badago aldaketa bat, eta aldaketa hori modu oso azkarrean gertatzen ari da. Horixe ikusten ari gara gaitasunak eskatzari dagokionez. Eta hori ikusita, galdera litzateke, nola lor dezakegu jendea gaitasun trebezia hoiek jasotzea eta garatzea aldaketei aurre egiteko. Ba, nik uste dut heziketan dagoela gakoa, batez ere helduen heziketan eta hezkuntzan, unibertsitateetan erronka handiak ikusiko dituzte gazteak prestatzeko gai izan daitezen lan merkatuan sartzeko. Zergatik, ba, aldaketa horiek oso azkar gertatzen ari direlako, eta ziurgabetasun maila handia dagoelako etorkizuneko aldaketei dagokienez, eta baita etorkizuneko lanpostuei dagokienez ere. Badira unibertsitate batzuk, aurre ikuspena derizon zerbaiti ekin diotenak, ez? Heziketari begirako aurre ikuspena. 20 urte barru, zen olako beharrak izango dituzte gazteak unibertsitateari dagokionez. Zertarako ari dira lan hori egiten? Ba, formakuntza, prestakuntza egokia eskainializateko gazte hoiei, gaur existitzen ez diren, lanpostu hoiei begira, etorkizunean beharko direnak. Ba, ez dakit datuen zientzialariak. Bueno, hori gaur egun existitzen da, baina duela 5 egun ez zegoen. Edo ingeniari genetikoa, edo blockchain ingeniari bat, edo youtuber bat, ez da? Ikusten duzuen bezala, lanbide asko daude orain, duela 3-4 urte existitu ere existitzen ez zirenak, eta horrek argi adierazten duzuelako aldaketa gertatzen ari diren gizartean. Unibertsitateak informazioa eskaintzen diete, eskatzen diote jendeari jakin dezaten non gertatzen ari diren aldaketa. Oie, pandemiak dana aldatu du izan ere, ez da? Jendea ez da egunero bulegora joaten, jendeak ez du egunero bat egiten lantaldearekin. Beraz,
irtenbide berriak behar dira urrutneko eta bertati bertarako lan hori bateratzeko eta uztartzeko. Bestalde, kontratuak malguagoak izango dira etorkizunean eta behar bada kontratu hoien oinarrian proiektuak egongo dira. Eta ez behin betiko lanpostuak. Bestalde, gaztei lagundu beharko diegu kognitiboak ez diren gaitasunak gara ditzaten. Ez da inbeste ezagutza berezitu espezifiko zientifikoa. Ez, gehiago da interakzioa, bestekin batera lan egitea, edota adimen emozionala. Iraganean, hezkuntza sistemaren gunean, ez zeuden gaitasunak dira hoie guztiak. Tazkenik, bada, disziplinarteko tasuna oso garrantzitsua da, ez? Disziplinetatik harago joatea ere. Zertarako sistema oso komplexuak aztertu alizateko? Gure gizarte askoz komplexuagoa baita iraganekoa, baino. Bestalde, helduen heziketaz, hezkuntzaz hitz egin behar dugu, etengabeko heziketaz. Ze heldu guztiek une jakin batean prestakuntza aldaketa bat egin beharko du. Nik doktoretza bat daukat eskuan, baina nik bizpairu bider urtean zehar prestakuntzak egiten ditut. Ba, kudeaketarekin, gai ezberdinekin, lotuak, neronen gaitasunak, zeharkako gaitasun horiek garatzeko eta hobetzeko. Tira, ba, nik uste dut hori errealitate bihurtuko dela denontzat. Baina jakina denok ez dugu erraztasun bere izango prestakuntza hoietarako sarbide izateko. Sarbide hori ez da berbera, ez da berdina izango denentzat. Eta nork izango dituzte zailtasun gehiago, ba, gaitasun maila apalagoa duten hoiek. Eta nik uste dut hor jardun beharko dutela gobernuek eta maila guztietako erakunde, tokian tokikoek bezala, baita eskualdekoak eta herrialdekoak ere. Hor, politikek bidea urratu dezakete edo markatu dezakete. Eta hor, tokian tokiko erakundek zeregin nabarmena izango dutela, esango nuke. Azken gai bat, pantailan ikusten duzuena, izango litzateke edo lotu egongo litzateke adin bateko langileekin. Ez oso zarra diren horiek, ez. Baina adin bat badutenak eta erabaki dutenak ba, lan merkatutik ateratzea. Estatu batuetan adibidez, fenomeno hori nagusitzen ari da, ez? Oso nabarmena da. Parte hartzeari dagokionez, lan merkatuan parte hartzeari dagokionez, datu horrek bera egin du. Zergatik, ze adin nagusiko edo jendeak uste dutelako ez daukatela lekurik lan merkatuan, ez? Ez dute beren burua gai ikusten lan merkatuan jarraitzeko eta azkenean erabakitzen dute lan merkatu horretatik ateratzea edo behar bada beren burua behartuta ikusten dute eta oso zaila gertatzen zaie beste lanpostu bat aurkitzea, lan aurkitzea eta jakina hori lan erronka oso handia da. Hor gure eredua, ongizatearen eredua izan da, eta hor esan bezala erronka oso handia da. Ikusteko zenolako eragin izaten ari dan ezartze hori, ba, ikusi diagrama hau, ez? Eskuinaldean ikusten duzu adintarteen arabera eta generoaren arabera zertan zen gure gizartea 2019an. Eta zenolako estimazioa horre ikuspen egiten diren bueno, oso etorkizuna bira, 2070 arte. Hor, lerro urdinak eta gorriak ikusten dituzuenak ilunago ageri diren hoiek luzeagoak dira. Adintartean gora egin ahala. Gazte gutxiago egongo da eta eragina handiago izango da gazte hoiengan, baina gerotan gehiago egongo dira adin handiagoko pertsonak, ez da? Ze zartzean nabarmena dalako
joera horreke, eta hor sartzen da baitare migrazioaren kalkulua, ez? Baina ongizatearen gizarte horretaz ari garelaik, hemen ekarpenak gero eta gutxiago izango dira langileen aldetik, eta gero eta gehiago beharko dute babes hori ongizate gizartearen aldetik. Ekarpen gutxiago, baino onuradun gehiago. Hori da gertatzen ari den gizarte aldaketetako bat, eta hor erronka nabarmen bat daukagu. Beste erronka bat izango litzateke atipiko deritzon, ezoiko deritzon kontratu hoiek ugaltzean. Zeuien ekarpena ere apalagoa izango da. Bestalde, emakume gehiago egongo da lan merkatuan eta horrek ere arrisku batzuk ekarriko ditu eta hoiek kontuan izan beharko dira. Ongizate, gizartea kontuan izan beharko ditu, garrantzi bat izan nahi baldin badu, etorkizunean. Baina, garrantzia izan beharko dute, baina jasangarri izan beharko dute baita ere. Jakina, kongresu hau, biltzar hau, ez da ongizate gizarteari buruz hitz egiteko leku egokia, baina Europan ikusten ari garena da ongizate gizarte horren birkalibrazio bat. Eta gizarte babesetik aldentzen ari gara eta gizarte inbertsiora jotzen ari gara. Jendearengan, pertsonengan inbertitu beharko dugu erresilienteago jokatzeko, ez da? Eta krisiei modu egokiagoan aurre egiteko. Baina hori arazo bada, ze gero eta baliabide gutxiago daukagu, hain zuzen ere ongizate gizarte horretara emateko. Orain, ekonomia jasangarriagoaz eta berdeagoaz hitz egin nahi nuke. Eta hor, pare bat gai aipatu nahiko nituzke. Zer esan nahi du, hasteko, ekonomia bat jasangarriagoa izatea edo ekologikoagoa izatea. Ze, askorentzat, hori oso ideia abstraktua da, orain dik ere ez da, baina eluke ala behar, oso erreala baita. Nik uste dute hiru gauza daudela hor oso zehatzak direnak, oso ukigarriak direnak, eta ekonomia ekologikoago bat ekarlezaketenak. Aste bateko, erainkortasun energetikoa eraikuntzan, eraikinetan, ze hori askotan ez da ekintza ekologiko txat hartzen. Baina egia da, erregai fosilen erabilerari dagokionez, ba, gehienak datozela, eraikinak berotzetik, oztetik, eta bar. Eta gai hori oso garrantzitsua da, herrialde batzuetan. Bigarrenik, mugikortasuna, garraioa, hori aipatu da gaur hemen. Mugikortasuna, hirietan, bueno, horrek sekulako aldaketa ekar dezake, ba, isuriei dagokienez, eta azkenik teknologia berriak, ba, ibilgailu elektrikoak, edo karbonoa atzematea. Hor dauzkagu hiru osagai sekulako aldaketa ekar dezaketenak. Eta hiru gai hoietarako inbertsioa zinbestekoa da. Eta hor dago transizio berdea, transizio ekologikoa lotura handia duena inbertsioekin batik bat Europa mailan. Gai nagusietako bat, kontuan hartu beharko duguna, ekonomia ekologikoari buruz dihardugunean, da belaunaldi arteko lana, aldaketa klimatikoa, klimaren aldaketa, funtsean, belaunaldi arteko justizia kontu bat da. Orain egiten dugun horrek bermatuko du etorkizuneko belaunaldiek ingurumen garbi bat izango dutela eta ez direla muturreko gertaerak gertatuko, ikusi besterik ez dago azken egunotan Espainian ze gertatu den, ez da? Edota estatu batuetako tornadoekin ze gertatzen ari da. Hori guztia lotuta dago klimaren aldaketarekin. Eta gai hoiei ekin beharko diegu. Horrek kostu bat izango du, baina gaur bertan. Baina ez dezagun kostu moduan ikusi, ikus dezagun inbertsio gisa. Inbertsio hori egin beharra daukagu, argi eta garbi jokatu behar dugu, garden jokatu behar dugu, horri aurre egiteko garaian. Azkartxeago joango naiz,
Hemendik aurrera ze uste dut denbora agortuko dudala hori egin ezean. Orain, bueno, palanka edo tresna ezberdinei buruz hitz egingo dugu. Ze tresna erabili ditzakegu erronka horiei aurre egiteko? Zer egin dezakegu erronka horiei aurre egiteko? Ze tresnekin joka dezakegu? Ba, hiru kontu aipatu nahi nituzke hemen. Egin ditzakegun hiru gauza aipatu. Europatik nola ekin pandemiaren krisiari, modu berri batean, ez? Krisi finantziarioaren aldean beste modu batean ekingo diogu. Hor, ze zeregin izan dezaketen tokiko eta nazioetako erakundeek, aldaketa horren argitan. Badakite gazte dezente dagoela hemen, areto honetan, eta behar bada bereiek ez dute gogoan izango krisi finantziario global hori, ez, duela markada bat baino gehiago hortasuna, baino gainontzekok bai gogoan izango dugu, nahiko argi gainera gogoratuko dugu, zeinen zaila izan zen krisi ura, 2010 inguruan sortu zena. Ze zaila izan den horri guztiari aurre egitea ekonomiaren eta gizartearen ikuspegitik, baina Europar ikuspegi batetik hasiera eman zion gatazka sorta bati. Ikuspegi ezberdinei lotutako gatazkak ziren, ez? Eta orduan ikusi behartzen zeinek zeukan ardura eta bar eta bar, baina oraingoan eztabaida aldatu egin da, ikuspegia ezberdina izan da. Askoz solidarioagoa da. Elkartasunezkoagoa da eztabaida. Ze herrialde guztiak egoera berean zeuden Europan eta erantzun bateratua eman behar zioten krisi honi. Eta nik uste dut horrek balio izugarria, ikaragarria duela. Batez ere ziurgabetasuneko krisi horren aurrean, maila globalean, pentsa dezagun adibidez Errusiaren kasuan, edo Estatu Batuen eta Txinaren arteko gatazka horretan, mundu globalizatu horretan, ekonomia globalizatu horretan, bloke bateko kide izatea, bloke sendo bateko kide izatea, zeinak krisiei modu bateratuan erantzungo dien, adostasun kontsensu baten arabera, nik uste dut hor aldaketa izugarria dagoela. Beste alde bat ere badago, diskurtsoaren aldaketarekin batera, sortu dira tresna batzuk, baliabide batzuk, herrialdei krisiari aurre egiten laguntzeko, errekuperazio eta resilientzia funtsa, eta geroxiago gehiago esango dizu etorri buruz, baina lehen aldiz, hainbeste baliabide, hainbeste funts bideratu dira estatu kideetara. Gero beste alde bat, hirugarren bat ere badago, eta nik uste dut hau ere oso garrantzitsua dela. Izan ere, baliabide edo tresna finantzario hoiek zorra jaulkitzetik etorri da, eta hori tabu bat zen iraganean. Pandemiaren aurretik hori tabu handi bat zen. Funts horri buruz hitz egingo dizuet, berreskuratze eta erresilientzia horretan. Hori Next Generation EU programaren baitan kokatzen da, 700.000 milioi, baina gehiagoko kopurua eskaintzen du, kopuru oso handia beraz, eta hoien erdia diru laguntzak dira. Alegia, hori ez da itzuli behar, ez? Itzuli beharrik gabeko funts bat da. 700.000 milioitik gora. Eta gainerakoak maileguak dira, baina interes tipoa zero daukatena. Orain, Europako herrialdek erabaki beharko dute, nola erabili funts horiek, 22 herrialdek jada plan bat aurkeztu dute, Espainia lehenbizikoetakoa izan zen, baina esan bezala 22 plan jada adostuak daude, onartuak daude, eta horrek ekarriko du, baliabide asko bideratzea. Eta tresna horrek bi baldintza ezartzen ditu.
diruaren, erabilitako diruaren eren bat erabili behar da transizio ekologikoa garatzeko, sustatzeko, ezta? Klimaren aldaketaren inguruko sustapen lan hori egin beharko da. Diruaren 20%a erabili beharko da transizio digitala sustatzeko. Baina estatukide dexenteko askatasuna daukate erabakitzeko benetan zertara jarri nahi duten diru hori, ez zen marko nahiko zabal horren baruan. Eskuinaldean grafiko bat daukazue, non ikusten dugun, nor jasoko duen diru hori? Italia da nire herrialdea, eta Espainia, hortxe dauzkatzue, zati garrantzitsuena jasatuko dute diru laguntza horiek. 70 milioi euro zari gara. Eta Italiak 100 milioi euro baino gehiago eskatu ditu jada. Jakina, zor subiragua oso handia da Italiaren kasuan, eta beraz zero intereseko maileguak lortzea ba oso interesgarria zaio Italiari. Ikustagun orain, nola inbertituko diren funts horiek, diru horiek guztiak, hor fluxu diagrama batzuk ikusiko dituzue. Lehen grafikoaren kasuan, ezkerraldean berdez ikusten dugu transizio berdeari dagokion atal hori. Esan nahi du, 200 milioi inbertituko direla arlo berde horretan, estatu kideetan, Europako markoan edo esparruan. Gehienak eraikuntza sektorera joango dira, eta hori urdinez ikusiko duzue lehen grafiko horretan. Gero energiaren sektorea etorriko da, batez ere elektrizitatea, eta garraioa, mugikortasuna, hiri mugikortasuna da hain zuzen ere gai nagusietako bat, transizio berdea aurrera eramateko garaian. Transizio berdearekin jarraituz, hor funts dexente emango dira hezkuntzara, prestakuntzara, hazkunde jasangarrira, eta gero gaztei begirako politikak, urrengo belaunaldietarako politiketara, hor diru asko bideratuko da, eta talde hoiek jasoko dituzte diru hoiek aipatutako helburuak betetze aldera. Zer ikusten ari gara? Ba, lehen aipatutako guztiarekin lorrokatuta daudela inbertsio eta funts hoiek danak. Ez goizean entzundako bide horretatik dihar dugula. Transizioari dagokionez. Amaitzeko ikusiko dugu funts hoiek nola banatuko diren. Eta alderatuko dugu, termino erlatiboetan, jakina, inbertsio publikoari dagokionez. Hor, eragin izugarria egongo da, batez ere herrialde txikietan, Grezian edo Kroazian, baina baita Espainia bezalako tamaina ertaineko herrialdeetan ere, hor portzentaia garrantzitsu bat etorriko da barne produktu gordinari dagokionez. Funts horien parte bat, ez dezagon aztu, proiektu berrietara joango dira, sorkuntza berrikoak, baina beste kasu batzuetan, balioko dute, ba, abian ziren proiektuak errematatzeko, bukatzeko, jada abian ziren hoietara eramateko, ez da? Hasieran aipatutako helburu hoiekin bat egingo duten proiektuak beti ere jakina. Eta gogorarazi nahi dizuet, bueno, resilientziarako funts hauekin dagokienez, beste batzuekin bat egiten dutela, uztartzen direla kohesiorako funts hoiekin. Hemen 6 urteko tarte bat hartzen da, eta horra adierazten da zen olako eragin izango duten herrialde ezberdinetan kohesio funtsek alde batetik eta
funts berri hauek, ez, errekuperazio eta erresilentzia funts hoiek, biek batera hartuta. Laranjaz markatuta ikusten ditugu, batez bestekotik gora dauden herrialdeak, Europako ekialdekoak izango lirateke, hori jarraituko dute kohesio funtsa jasotzen, eta aldiz herrialde mediterraneoetan, hemendik aurrera, errekuperazio eta resilientzia funtsak izango dira horra iritsiko direnak, eta ez kohesio funtsak. Bueno, bukatzera noa, eta gorazi nahi dizuet hor, proiektuen ezarpenean, funts eta laguntza hoiei esker egingo direnak, baina bestelakoak ere bai, ezartze horretan, diodan bezala, erakundek izugarrizko eragina izango dutela. Eta zertaz ari naiz erakundez ari naizen, ba, maila guztietan ari naiz, herrialde mailan, tokian tokikoak, eskualdekoak eta bar eta bar. Horregatik garrantzitsua da instituzioetatik, erakundeetatik erantzun bat eman ahal izatea. Hor egongo da aldea. Bestela, jendea atzera geldituko da, eta atzera gelditu ez daitezen, ba, erraminta batzuk, tresna batzuk eskaini beharko zaizkie. Eta zergatik diot hori, hain zuzen ere, Europan, herrialde zazpiko arrakastak, erakundek lan egokia egiten baldin badute, hoiek lagunduko diete populazio hori, bestela atzera geratuko litzateken populazio horri. Hemen aldaketa sozialak etengabe gertatuko dira, baino parte hartzearen ikuspegitik egongo da aldaketa hori, sare sozialek aukera emango dute ahots horiek guztiak entzuteko, eta horiek esango digute zeintzu diren beraien beharrak. Beraz, aldaketak reziprokoak izan beharko dute, ez diegu soilik entzun beharko, baizik eta eskatu beharko diegu jabetu daitezen zenolako aldaketak, zenolako erronkak etorriko diren. Nire aurkezpen honetan saiatu naiz goratzen COVID pandemia oso berezia izan dela, oso bitxia izan dela, eta zorionez erantzun politiko bat egon dela, bueno, aurrekaririk izan ez duena. Ez dut horrekin esan nahi dena ondo egin denik, perfektua izan denik, ez, baina erantzun hori izan ezean, erantzun politiko hori izan ezean, bestelako egoera batean geundeke, askoz okerragoa izango litzatekeena. Babes politikoa egonda, komunitate mailan, baita herrialdeen mailan ere, besteak beste eraginari erantzun bat eskaintzeko, babes plane bitartez. Eta maila komunitarioan, Europakoan, diru laguntzak etorri dira, Europar Batasunetik, eta hoiei esker, jada laguntzen ari zaizkigu, baina lagunduko digute baita ere, epe luzean transizio berte eta digitala gerta dadin. Pandemia aipatu dugun bezala, azeleragailu moduko bat izan da aldaketa hoien aurrean. Aldaketak iristen ari ziren, transizio berde eta digitala, ez da orain sortu, ez da sortu pandemiaren ondorioz, ez? Hori bazetorren lehendik ere, baina pandemiak nolabait azkartu egin du, azeleratu ekarri du, nolabait bultzada bat eman dio gizarteari aldaketetara egoki zedin. Eta hori ez dugu biktima gisa egin behar, aktore moduan baizik. Aldaketa hoiek oso egiturazkoa izaten ari dira, ekonomiari dagokionez, lan merkatuari dagokionez, eta baita ere gizartearen ikuspegitik, gogora dezagun, pertsonek aldaketaren parte izan behar dutela. Horretarako, erakundek zeregin nabarmena izango dute. Eta hori da guztean ere aldetik, mila esker zuen arretagatik. Thank you so much. Mila esker.
Txintzia, zure itzaldiagatik. Eta orain galdere erantzuteko denbora izango dugu, beraz, bueno, hoietako batzuk hartzeko moduan gara. Azgaite zen beraz. First question. Lehen galderarekin. Let's see. Programs such as Building the Future, led by the... Tira. Etorkizuna eraikiz bezalako proiektuak eta programak daude. Eta helburua da politika egiteko dugun modu aldatzea. Zer nolako eragin soziala duki dezake etorkizuna eraikiz bezalako lanabes batek? Tira. Gaur egun gizartea oso azkar aldatzen da eta sakonki aldatzen da. Eta beraz, kontuan izan behar dugu, politika lehen egin oizen bezala, egiten jarraitzen baldin badugu beti berandu iritsiko garela. Eta beraz, hor oso garrantzitsua da, politika egiterakoan modu eguneratu batean jokatzea. Atzean gelditu ez gaitezen, eta politikariok izan daitezen aldaketaren motorea. Zer iruditzen zaizu? Iruditzen zaizu gizarteko desberdintasunari erantzuteko ditugun lanabesak nahikoa direla? Tira, berdintasun eza da aurrez aurre dugun arazo edo erronka nagusietako bat. Eta bidegabetasunaren sensazio hori, bizi duguna, da bizi dezakegun emozio gogorrenetako bat, sentitzea atzean gelditzen garela. Eta izugarrizko haserrea sortzen du gizartean horrek. Gainera horrek batzuetan zirkulu madarikatu moduko batean sartzen gaitu gizartean eta politikan. Eta beraz, berdintasun ezaz ari garenean ez gara ari bakarrik diru sarrerez. Ari gara osasungintzarako sarbideaz, hezkuntzaz, digitalizaziorako aukerez. Eta hor, berdintasunez ezaren modu berriak sortzen ari dira. Eta beraz, hor aurre egin behar diogu. Tira, hor, badago jarduteko beste modu bat, laguntza emateko pertsonei, lanmerkatuan aukerarik ez duten pertsonei laguntzeko. Zer esan nahi du horrek? Berdintasun eza are gehiago bultzatuko dugula? Goi mailako hezkuntza duten pertsonei eskaintzen badiegu laguntza? Tira, garrantzitsua da kontu hori. Gizartean dagoen goi mailako hezkuntzari so egitea garrantzitsua da. Baina gizartea osasuntsu baldin badago eta gizartean gazteak baldin baditugu, adibidez, baliabide gutxi dituzten familietan jaio diren gazteak baldin baditugu, edo hezkuntza maila baxua duten familietan jaio diren gazteak, informazio maila baxuagoa dutenak, ba, gazte horiek desabantaila izango dute ingurune jakin batean, hau da, gaitasun altuak eskatzen dituen ingurune edo testu inguru batean. Horiek, goi mailako klaseen eskura daude nagusiki. Eta horregatik, alik eta gehiena egin behar dugu, hartara, gazteek trebetasun horiek lortu alizan ditzaten. Gaitasunak, trebetasunak, formakuntza eta hezkuntza jaso alizan ditzaten. Horrela, pozik sentiaraziko dituen lanpostu bat lortu alizango dute, satisfakzioa emango die, eta etorkizunean behar bada, nik ez dut izango baliteke behar bada, ez dut izango gradu bat, edo ez naiz behar bada unibertsitatera joango. Hori, ez da horrela izango, etorkizunean. Garrantzitsuena trebetasunak izango dira. Gaitasunak, ez eziketa maila. Bestalde, digitalizazioaren eraginez, etorkizunean, berdintasun ezaren inguruan dauden arrakalak handiagoak izango dira. Bai, oso galdera ona da. Tira, egia esan, badago globalizazio bat eta nazioarte mailan sortzen eta garatzen ari den lehia bat. Eta horrek izugarrizko presioa sortu du, soldatak jeitsiarazi ditu. Europan bertan lanpostua galdu dira. Zergatik? Ba, batez ere, ekoizpen lantegiak leku zaldatu direlako beste herrialde batzuetara, eskulan merkea eskaintzen duten lekuetara. Hori dena gertatu da. Baina ez dugu uste, etorkizunean sortuko zaizkigun erronka nagusiak horiek izango direnik.
Hobetu beharko duguna zer da? Gure gaitasunak hobetu beharko ditugu ekonomia global horretan potentzial handiagoarekin parte hartu alizateko eta beste modu batean parte hartu alizateko. All for your attention and for giving me the opportunity. Eskerrik asko Altxidi doktorea eta eskerrik asko hitzaldiagatik eta batez ere erantzunengatik, eskerrik asko ona etorri izanagatik Altxidi doktorea.